Gaur, nor errepasatuko dugu eta noretzat ikasiko dugu. Hoy vamos a repasar nor y aprenderemos el caso para quién. Egunon. Mai honetan opariak ditut. Guretzat? Bai, opari hauek zuentzat dira. Opari hau zuretzat izango da. Niretzat? Ze ondo. Zer da? Zuk asmatu behar duzu. Nik asmatu? Bai, pista bat emango dizut. Luzea da eta lagunekin jolasteko balio du. Luzea da eta lagunekin jolasteko balio du. Badakit, goma da. Ez duzu asmatu, saiatu berriz. Luzea da eta lagunekin, bai. Badakit, soka da. Bai, oso ondo, asmatu egin duzu. Soka zuretzat izango da. Soka hau niretzat da. Kaixo. Opari hau zuretzat izango da. Niretzat? Ze ondo, zer da? Zuk asmatu behar duzu. Pista bat emango dizut. Eskolako gauzak gordetzeko balio du. Motxila da. Ez duzu asmatu. Entzun. Bolalumak, arkatzak, margoak eta hori dena gordetzeko balio du. Orain bai, estutzea da. Oso ondo, asmatu duzu. Estutzea zuretzat izango da. Estutze hau niretzat izango da. Eta opari hauek zuentzat izango dira. Guretzat? Ze ondo. Zer da? Zuek asmatu behar duzue. Pista bat emango aldidazu. Bai, noski. Hotza egiten duenean, gorputza berotzeko balio du. Gorputza berotzeko balio du. Badakit, berokia da. Ez da berokia. Txanoa. Entzun. Eskuetan jartzeko balio du. Badakit. Badakigu, eskularruak dira. Oso ondo, asmatu duzue. Eskularruak zuentzat izango dira. Eskerrik asko. Zuri zer oparitu dizu? Niri eskularruak eta soka oparitu dizkit. Eta Bai. zuri zer oparitu dizu? Saltzaileak niri estutze eta eskularru batzuk oparitu dizkit. Bai, nik bagani eskularru batzuk. Eta estutzea oparitu dizkiot. Agur laguna eta beste bat arte.